Urnietako udalak eta Añarbeko mankomunitateak sinatu behar dugun hitzarmen ekitaldi honetara. Eta lehenik eta behin esan bezala Nahkideok aurkeztarekin hasiko natzaizue. Lehenik eta behin, ezkerretik hasita, Añarbeko zuzendari teknikoa den Mitxer Corcuera daukagu. Bere alboan berriz zuzendari gerentea, berria, lau bat hilabete damakizkina nola bat ere Añarbeko mankomunitatearen ardura gerentzia eramaten, Jose Nertzila daukagu. Eta Donostiko udaleko zinegotzia eta halaber mankomunitateko presidenta den Maije Zelaia, hementxe daukagu. Eta nire alboan berriz Jorge Segurado. Hitzarmen honekin elkarlan egiten dugu. Bai Añarbek eta bai udaletxen tartekoa. Eta beste helburu bat, Añarbe mankomunitatearen helburu, beste helburu bada ingurumena. Badakizute, Añarbe mankomunitatea 3 ibaiez zeharkatzen dutela. Oria, Urumea eta Oiartzun ibaiak. Eta momentu honetan, egia lan iten, bai hitzarmen honekin, eta beste hitzarmen batzukin sinatu ditugunakin, behien egoera honak berreskuratzen ari gara lan egiten. Hitzarmen honekin, aukera bat emategu saneamendu sare berri bat egiteko. Momentu honetan, Ergoiengo poligono industrialak bere urzikinak isurkatzen ditu erreka baten, lekun errekan. Eta saneamendu obra honekin, beste herri guztien bezala, urzikinoi guztia jungoie Donostiko depuradora, Loiolako depuradora. Eta lortuko duguna da, esanetan bezala, ingurumena eta gure ibaiek garbitzen eta txukuntzen. Momentu honetan, urtarrilan administrazio kontseiluak, Agazako administrazio kontseiluak onartuzun proiektuaren lizitazioa, eta espero da obra hauek aztie lehenbailen, milioiko aurrekontu badauke gutxi gora bera, eta udalak eta Añarbeko bien artien finantzatuko dira. Baitere, hitzarmen honek aukera mateigu edatekuraren zareko beste aldaketa batzuk egiteko. Momentu honetan, denborakin Añarbe transferituko ditu instalazio batzu momentu honetan Urnietako udalanak direnak, eta Urnietar guztiak erango dute ur berdinak kalidadez berdinekoa. Eta aurrerako Añarbekin goitu obra guzti batzuk mantentzeko instalazio horiek 3 milioiko aurrekontu batekin gutxi gora bera. Nik amaitzeko eskerrak eman, Mikel Pagolari, Urnietako alkateari, errestazunatiken, lankidatzatiken, eta hitzarmena hau sinatzatiken. Esan genezake ia integralki osoki Añarbeko uradateko aukera izango dutela Urnietako herritar guztik, kalitate berekoa, inolako arazorik eta zalantzarik ez izateko. Eskertza ere nolabait ere, printzipioz, gaur egun Ergoiengo poligonoan daukagun arazo bati, urte askotan izandako arazo bati, irtenbide bat emateko aukera ematen zaigulako hitzarmen honen bidez. Hitzarmen honetan, jadanikan gaur egun Ergoiengo poligonoan urak ez dihoazti modu separatiboan, ez daude bi sare bakar batetan dihoazti unitarioan, eta horregatikan, aipatu duen zela, lekungo errekara ateratzen dira. Egingo den obra honekin, obra konplexua, obra zaila, azkenean ere, suposatzen duelako, ezagutzen behar dute, Ergoiengo poligonoa da, Andoaina bidean goazela eskubitada geritzen den poligonoa, saneamendu sare berri hori pasa behar dugu iparlateraino. Kalkulatzen zuten ondagoen iparlaten daukagulako jadanikan, Añarberekin saneamendu sarea, hortikan jadanikan bideratzen dalako urzikin guztiak, erratzu poligonoko urzikin guztiak kolektore bidez edarrera, eta horreraino konexio egin behar da. Beraz, obra konplexua da, zaila da, eta esan bezala, eskerrak eman beharrean aurkitzen gara. Gaine, Mariajek ez doi ipatu, baina konpartitua da ordainketa hori guztia, baina Añarbek 95% gutxi gora bera sumitzen du. Beraz hor ere, eskertzen eman beharrean aurkitzen gara. Andoaingo karreteran alde batea dagoen poligono baten urak beste alderantza eraman behar diren, ez? Hori egingo dugu perforazio baten bidez, PHD edo perforación horizontal dirigida izena duen teknika baten bidez. Perforazio luze bat egingo da karretera azpitik, eta perforazio hortatik tuberia sartuko da. Polietilenozko 400 milimetroko diametroa duen tuberi bat, bi poligonoak elkarrekin konektatzeko. Aipagarriena, obraren atalik aipagarriena hori da.